Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan gure saioa Gartzainen grabatuko dugu. Lehenbiziko atalean Ualdeko baserrira joanen gara eta Jon Elizetxek, berak eta Maia Iturririak martxan jarri zuten proiektuaren berri emanen digu, lehen sektoretik bizitzeko proiektua eta ekologikoan ekoiztutako produktuak aurrera eramatea. Ondotikan Jokin Ramirez Gartzaingo abeltzainarekin egonen gara. Eta bera kontatuko digu ere, azkenan bizi osoa Pireneika arrazarekin lanean, baita ere Nafarroko Aretzea edo Ternera Navarraren barruan ere azten du bere hazienda, eta bera kontatuko digu nola dago haragiko sektorea bere ikuspegitik, eta baita ere nola ez, badakizue, iraila ondarrean Pireneika arrazako feri garrantzitsua ospatuko da Elizondon, eta horren berri ere emanen digu Jokinek. Saioaren hasieran esan bezala, oraingo honetan Gartzainera etorri gara, Aristegi auzoan gaude, eta gurekin Jon Elizetxe dugu, bere gibelkaldean edo gure gibelkaldean Ualdea baserria, beraien baserria, eta baserri batetik proiektu asko sortzen dire, eta bizi proiektu bat sortzeaz gain, Jon Elizetxek eta Maia Iturririak Ualdeko baserria proiektua sortu zenuten ez. Jon, eta pixko bat, kontai guzu pixko bat gogoratu berriz ere, nolatan sortu zenuten pixko bat Ualdeko baserriaren proiektua? Aipetu berez gure baserrien betitik hazienda izen dela, eta beti bai gurasoak eta aitzinekoak ere haziendatak eta lurra lantzetik bizi izen direla, eta Amaia eta biek ere, orai dela urte batzuk hasi ginen bueltaka, aite jubiletzen zen, eta ama ere adinean goiti, eta pixkat pentsatzen zerriten algin nuen gerora ez. Eta pentsatu ginuen baserriekin segitu nahi ginuela, eta orduen orai dela 4 urte pentsatu ginuen proiektuekin hasteko hazienda guztia eta lur guztiek ekologikora pasatzea, eta salmenta zuzenakin, haragien salmenta zuzenakin hastea. Horren guna egin zen pixke bat haziendakin segitu baserrien, baina pixke bat berritu ere laniteko forma, eta baita ere egokitu pixke bat gaur egungo beharretara eta jenden eskaeretara ez. Eta orai dela 4 urte Amaia hasi zen lehenik, bera instalatu zen nekazari gazte bezala, eta orai dela urte batetik ere ni hasi nintzen baserrien lanean, eta momentu unten biek gabiltze. Azken finean duela urte batetik ere hasi baikinen gasnakiten eta bildotxa txilindronian potietan ere bai. Eta nola badauzkeguna inbertze idea eta inbertze proiektu eta lanare bai doike, azkenean bien dako non josta bada. Bai, hori da, orduan garbi zenutenez, baserritik bizi nahi zenutela, paraje zoragarri honetan, eta hasteko pixko bat, produktuak ez, esaten duzu, ze hazienda, etxean hazienda izan duzu, hazienda desberdina, zuek ere gaur egunean garbi dago, ez, etorkizuna ematen dula, ezin zerela lotu gauza batera, ez, behar dela pixka bat diversifikatu, eta produktu desberdinak eskaini, ez, zuek momentuan zer da pixko bat ekoizten duzuena? Erran bezala, asmentan hasi ginena zen, guk behiak, behorrak eta ardiek dauzkegu, eta asmenta batean dena ekologikora pasatu ginen laik, gure da zen, hasteko gure inguru zaintzia importantia iduritzen zaikule, eta hazienda ahalik eta hobekien egotia ere bai, eta horre bermatzen duela ere, nolapait, tokien tokiko eta kalitatezko produktuek eskaini ahal izatea elikagaiak kasu unten gure inguruko jendeai, ez. Eta orduen, asmenta batean, erran bezala hasi girena zen, potxoak eta aratsak zuzenean lotetan saltzen. Hemen hiltegire eraman, pusketu, lotetan saltzen. Eta baitere bildotsak modu diferentetan, osoik edo erdik edo pusketuik, horiek zuzenean saltzen.
Bai, hori da, orduan hasi zineten haragiarekin, haragi bera saltzen, eta horretarako pixua bat, ongi da, kalitatezko produktu ekologikoa ekoiztea, baina saldu behar da. Eta saltzerako orduan, zuek nahi duzuena da, harreman zuzena bezeroarekin, gaur egungo baliabideak direla medio, edo mugikorra dela, internet dela, WhatsAppa dela, zuek pixua bat, orduan eskaintzen duzu zer duzuen momentuan zeil duzuen, aretzeil duzuen, edo, bueno, eta pixua bat da dana lotzea, ez? Gero uztartu behar dire produktuak urte osoan zehar, pixua bat gauza asko antolatu behar dire, ez? Bai, hasteko haziendak berak animalik izan duzte, beren momentuak eta beren tenoriak, pertsonak ere bai, eta alik eta gehien hori errespetatu, ez? Nahi dut, erte bateko gure behorrak urte guziz kanpoan dauzi, eta lur komunaletan dauzi, azken finean, baztango aberastasunik handiena hoixen baite, lur gehiena komunala dela, jabego pribatu guti dagoela, eta horri esker, nekazari gehiago aukera dugule lurretara edo lurrek izeteko, ez? Eta erran bezala, gure haziendak behorrak asunten urte guzio komunalian egoten dire, eta azkenean berak potxoak ere tenore batzuten izaten duzte, orden horiek ere gizentzen dire alden tenoretan, gero ude partean tokatu zaiku gehiagoenak saldu behar izatea, gero moldatu behar izaten zera. Gero behiekin diferente da, egia da uden bazkaleku komunaletan daudela erditzen eta hola, baina gero ja, eken kasuen aratxak urte guzien partituago itentuztenez, horiek ere saltzen dugu badaude momentuetan. Eta bildotxa bai dela arrase tenorekoa, guberrien bueltan, deizten hasi aitzinekoa. Baina, bai egia da, beren ritmo naturalak respetatzen dugula, azkenean arrek estaltzen duztela izaten dire umiak, eta horren ondotik izaten dire umiak hazi eta partitzeko aukera, eta bai, sare sozialen bidez iten dugu gehien bat gure inguruko jendeangan eta gozagokoa, ere bai, poliki baikara. Eta hierran gehien eskuena hemen baztanen eta eskualdean saltzen dugu. Eta, Iruña aldera eta Irun alderare mugitzen gara pixket, baina hierran gehien eskuena hemen saltzen dugu. Eta konten gara, eta erran bezala, gozagokoakin eta sare sozialak. Bai, beti ere ekologikoan eta zirkuitu laburra, ez? Ezin da laburrago izan, hiltegia duzu hemendikan oso distantzia hurbilean, hazin ere komunaletan hemen izaten duzue, etxe ondoko lursail batzuetan, eta hori da garrantzitsuna, ez? Bezeroa hurbilekoa, produktua bertakoa, hiltegia bertakoa, ezin da gehiago eskatu, ez, pixka bat. Azkenean konsumitzaileak ez baloratzea guzti hau dana, eta disfrutatzea ez, gozatzea zuen produktuetaz ez. Bai, oide, produktua kalitatezkoa zitiaz gain, gure helburue bada ere neurri handi betian buru jabiak izatea elikadurai dagokionez, ez? Egia da, urtengo gudekin eta klimaldaketan ondorioz dagoen idortiakin zaila dela, baina gure nahia asmentatik, oide, alik eta gure bazka gehiena edo dena gehoie produzitzen dugu, ez dugu kanpotik erosten, gero goatzetako idorkitekoren baten zaiotena iretzia gehoiek menditik ekartzen dugu, baina egia da, gizentzerakoan pentsu pixket maten da begule, bai potxua eta bai aratziei, eta gerora ere badozke hor proiektu betzu bueltaka, ez dakit, hori ere alden neurri gaundienean gure etxean produzitu alizeteko, eta buru jabe izen eta kanpokoa zalik eta gutiena dependitzeko. Bai. Ardi gazna ere aipatu duzu ez, gazna, azkenean ardila badakigu esnea ematen dula, eta esne hori ere baliatu behar da ere, eta zuek benetan artisauko gazna egiten duzu ez, ardi gazna, zatik okerrez baldin banago eskuz jeizten duzu bendikan ez? Bai, guk ardik eskuz jeizten dugu, eta gertatzen zena zen esnea ekologikoa produzitzen ginoela, baina ez ginoela ekologikoan saltzen, eta azkenean pentsatu ginen gazna egiten hastea. Egon gara hautsitxiko Ramonekin bai ikesten eta bai gaznak iten, hor Elizondon, orden gure esnean parte bat horrin dugu bere gaznateian gaznatu. Eta erranduzun bezala, bai, aski eskuzineko produktu da, zeren eskuz deizten dugu ardiek, eskuz gaten dugu esnearat, eta eskuz iten dugu gaznak eta eskuz saldu, orduen, bai, erran daike aski eskuzinekoa dela. Bai, eta gero ere, potuetan edo tarroetan ere, txilindronean ere saltzen duzue, produktu berexia, jendea dastatzen duen aski gustora geratzen da, eta oso produktu baina
Ja, ina bezala jateko pres, ba ez da gutxi ez. Bai, ikusten dugune da, azteko bildotxa saltzen den prezioan merkature lotxamangarrie dela. Momentu jakin batzuten bakarrik da prezio duin bet daukena, eta gero gainerakoan lurpetik egoten da bildotxain prezioa. Eta bueno, probatu nahi ginuen alde batetik, ja klase hortan etekin gehiago atratzen alginien bildotxai. Eta bertzaldetik ere, produktuet prestatu, gaur den egunean ere prestatu dauden elikagaiak ere haunitze erosten direlakoz, eta bueno, pentsatu ginuen bildotxekin probatzea. Orden iten dugune da hemen hiltegien hil, eta gero Aldudeko kooperatibara gatentugu bildotxak, eta iten dazkute prestatu piper saltsa batean, eta hoixen, gero potietan bueltan karri, eta bueno, gara poliki saltzen, eta hieran aski goxua galditzen da, 2 minutetan prestatzeko klasean, eta bai. Pote egiten gero ze iraupen izaten du pixka bat produktak? 2 urteko iraupena badu, bai, 2 urteko iraungitze data badute, eta orduen alde hortaik ere despensa batean eduki ditzen altuzu pare bat tranquil, edo zein egunez etxera mantsoa llegatu zarela edo tarrapataka zabiltzela, isten batez berotut, gainera jateko goxo bat izeteko aukera duzulekoz. Saltzeko orduan, aipatu duzu, alde batetik sare sozialak baliatzen dituzuela, eta bestetik ere produktu ezagutu behar da, ez? Azkenean, zaldikoa edo potxua edo ditzen duzuena, ez da oraindiko itxura hondirik gure zuen alde honetan jateko, aldiz, Espainia alde horretan edo Grezia alde biten oso baloratua da, ez dakit zer dela eta izaten den hori ohitura falta edo... Normalean kulturala izan da, zenbait lekuten zakurrek ere jaten duzte, orduen, pixket, segureskire kulturala izan da. Guk etxean aspalditik jan izen dugu eta gustokoa dugu. Eta, behorrak izentare gainera, pentsatu ginen, probatu nahi ginuela potxoa saltzen, eta hieda ez dela aratxa bezala saltzen, baina, poliki aigara bezeroak iten. Berriki gainera, Barruti Amabi Elizondoko arategiek ere potro haragi erosten hasi zaiku, berak erean bere bezero eskaini alizeteko, eta, iduriz berak ere aidire poliki, beren proiektu interesgarri horren baitan gure potxoan aragie saltzen. Eta, gehien bat, jendeak probatzea da, eta erran bezala, ez dago olako ohiturai, baina, poliki atratzen da, bai. Bai, merkatuak ere, ez dakite, merkatuetan ibiltzen zarete ere, azken duda parte honetan ere bazten inguruan merkatu egiten egiten dituzue, aukera da ez, talde batetik, bai bertakoentzat eta bai turistentzat, ezagutzera matea ez hor. Bai, hoixen da, gu orai hartio berriki hasi gara, bai gasuna eta bai bildospotiak saltzen, eta Elizondoko merkatuen egoten gara launbetetan, orai hemendiko iti hiendetan zenbait aldiz erratzun ere egoin gara, eta gehien bat inguruko eskualdeko merkatuek balietikotugu, eta hortan gabiltza. Bai, aipatu zulean ez, pena dela ez, azkenean bertako bazkak baliatzen dituzu asko, eta urten doan idortearekin, pena da ez, azkenean faktore asko dire lagungarri izaten aldirenak, eta bertako bazka ez izatekin, gauzak okarrera edo behintzat ezain ongi ez dire joaten ez. Egokitu behar zara badago nahi ez, eta erraten dutenez hau izan behar balin beda galditzen den biziunten izan behar dugun gudeik freskoena, segura eskide egokitu beharko gara etorkizunera heldu denai buruz. Bai, lehen sektoretik bizi zaretenak ikusten da pixka bat urtaro desberdinak, nolakoak izaten diren ez, temperatura aldetik, negu gorrak ez dakit izanen diren, baina bai argitasun aldetik, ez? Zuek ere ikusten duzu ez, sasoi bakoitzan badire lan desberdinak, eta egokitu behar da sasoi desberdinetara ez? Bai, eta gero hemen dugun bertzabainta helbe da, inguruko arrazak eta zindak dauzketzuleik, hori direla gehien egokitu dauzinek inguruoketara ez, eta beti merkatoi behire edo mentalidade produktibista batekin egon garen ez, haziendak ere aldatutugu urte haunitzez, gero gainera pentsuek hartzen hasi gara, normalean ekologikoan kasuen Europatik heldude, baina bertze gise Hego Ameriketatik, Brasiletik eta inguruoketaik. Eta denek dakigu ze gertatzen nahi den lekueketan, nola hoian guztia esiatzen nahi duten eta erretzen soja landatzeko, gero barkoetan, erokeri beda ez, eta nik uste dut, behar dugule buru jabe izen gure bizitzeko aspektu guztietan, eta jaten dugunei buruz ere bai, eta gure proiektu pixke bat hortan oinarritu nahi dugu. Baderki, Jon, ikusten dugu idea garbi dituzuela, Amaia ere hor izaten da zurekin batera
lanean, eta biei animok eman ez, jarraitzeko irizpide horiek mantentzen, eta pixka bat etorkizuna lehen sektoretik egiten, eta gizarteak ere laguntzen duen, baloratzen duen bertako produktuak, ekologikoak, eta denon artean lehen sektoreak aurrera egiten duen. Eskerrik asko, Jon. Ez da zeren, Iñaki esker mil zuei, interesatzeagatik eta egin gara. Beste bat arte, Bai, bai. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan ere gartzainen jarraitzen dugu, eta gurekin Jokin Ramirez abeltzaina dugu. Badakizu Jokin, beti ere Pirenaik arrazako haziendarekin lan egiten duela, eta Pirenaikarekin lan egiteaz gain, Nafarroko aretzea edo Terne Navarraren barruan ere sartua dago, eta hasteko behar bada Jokin, Terne Navarra edo Nafarroko aretzea guztiok ezagutzen dugu, baina jakiteko abeltzain bezala Nafarroko aretzearen barruan egoteko ze baldintzak izaten dire edo? Baldintzak, gutinez alatxeak bihaute behen amekin egon, labo zilebetek hartio benpin, eta gero oden banean, atzeu duxek hiltzen dire 10 eta 12 hilete tartean, eta iriskoak ameka eta 13, 14 hortxe inguruztan, eta gero aparte, etozen dire, behen langilete etozen dire, pentsuek eta bizket analizetzera, pentsuek eta, edozetak, medikamentu edozetak, eta, baldintzak, urak ere bai, eta baldintza, alatxak egizentzeko denborian, ez daudela izen sobera bete, eta bizket behen egudien, eta guaiko legiak ez, hazien da, eroteko nahiko ongio gustora ez, bizket, ez da izen guaiko masifikazio handi bet ez. Hemen askimajo ikusten ditu ez, gure gibelkaldean ez, ikusten ditu aretze batzuk ez, beraien amakin, da esne daten, da... Daude belaietan, ez da bazka hondik, baina, belaietan gustora behen egudien, eta behen amakin daude lau bozilete gaztio. Eta pixketoi, bamada gero Pirenaikoaren sartua gaudela, eta Pirenaikoan ere Nafarroko aratxean eguneko 80 eskaz, dago da Pirenaikoa ez. Eta, nahi dugu lorturikoa pixke goatzen den. Baina, hortan iduten bat ez da gaizkizin. Nafarroko aretze azkenean, IGP bat da ere, baita ere jatorri izendapen bat, ez? Hori hasi zen dela, baitu jauzten modu bat, krisise bat zelaik, hasi zen araiko egoera gaizkizalaik, hasi zen Nafarroko aratzea. Eta pixke, bezeroi, mateko alako garanti bet, ez? Azkenean baizu garanti bet, Nafarroan sortu dien aratzea diela, eta gero, azkenean, baizu zerbaite jaten duzuna, baizu garantia ere bai, ez? Oden gata hasi zen, prezioak ero behiago dire, eta guai berian, Irunien, prezioa nahiko polite die. Gainera, pentsua handa goiti, eta azkenean gasoiliak eta kostoek handi goiti, baina, hortan idauten badu benpin, zertan, esperantza hortan segitzeko, ez? Preziotan. Zueri bentsat berme bat ematen zuere, saltzeko orduan ere zuen aretzeak eta errezten du ez, pixka bat, prozesua? Errezten du, eta berek azkenean, uniz araitegia nahi dute odekin jokatu, eta odekin jokatu, eta aparte, bezeroak ere, gatenek erostera, han badauka aratxein etiketa ez, hiltegikoa, nondi hartatzen den, eta badu, zabaite pasten bada, azken baizu garanti bet, eta egizun nondi hartatzen den, eta hortaz ere, nola aztelia, nola itzeliak, nola arategiak, baute segurantza bat eta nahi dute horta jokatu. Trazabilitate guztizko bat da, kalitatearekin, eta gero ere, beti nahi dugu bertako produktuak, eta Nafarroko aretzeak, Terne Navarrak esaten duen bezala, bere hitzak esaten du ez, nondik heldu den, eta... Azkenean, horta jokatu ez du, hasi araiek azen ez da inundik ez. Zetaz, nik ikustotena, hemengo abeltzainek eta nekazari gauza honi zitan dute exigitu ez, eta gero entratzen zara, ez aratxik baino, bildotxa ez, Nueva Zelandatik heldu dira toneladaka. Nola dakigu nola azten dienen ez? Hemengo egai exigitzen, hemengo gobernua egai exigitzen 1000 kondizio, eta guke nahi dugu gauza ongitea, eta gero kastanakute eta hauniz jendia gaten nahi ostara gauzoiek ez. Eta gero hau txikikin ez dute, nahi dugu gauzek ongi egitea. Baina gero gaten gara ostara hauniz aldiz, nondi helduen, eta hauniz bezarai betzuk heldu dira Txinatik, zerdik ere bai, eta gauzoiek, ez dakit. Eta gau jendia badai hoi erostera. Baina gero ez dute bai jendi berak nahi dutu hemengo produktua ongi aztea, eta hortaz
unekin baizu ja garantia bat, ez? Hemengoa da, hemen hasi da, hemengo pentsuekin egizendu da, parte bat, zenbait zereak hazen du kanpotik, baina parte honiz hemengoa dira, pues, bueno, jokatu hemengoekin, ez? Bai, konsumitzaile askok, baztangoak direnak da, badakite hemen ez, hemen ikusten da garbi, gartzainen belagai hauetan da hazienda zein osasuntsu bizi den, beste hiritar askok ez du aukera izaten hazienda ikusteko, ez? Horren erakusleku izaten da askotan hazienda feriak, plazak, ez? Hortxe dugu, aurten berriz ospatuko den Pirenaika arrazako ez ferin eta enkante nazionala, eta jendeak benetan orduan bai estimatzen du, ezan ikusten duen hazienda esaten du, gero ahotik sartzen dugun hazienda haragia, Nafarroko aretzea, ikusten du zer nolako hazienda hona denez. Bai, lehiaketetan, azkenean lehiaketa ez da eguneko gauz, lehiaketa bizukusi dela hazienda pixke prestatua, eta hori ez dela eguneko, baina badakizu hori dela, ez, orden adazoi dela. Eta han ikuste izu ze edertasun eta ze hazienda polite den, eta mantenan zu, zazen da behitik, ez? Bai, hori, zure kasuan ez dakite hazienda ikuilu tamaina aldetikan, oreka bat lortu duzu pixka bat ikusita gauzak nola dauden, ze saltzen den, bilatu duzu zure oreka pixka bat. Bai, oreka bai, azkenean gure negoziak du badoia uste batzuk ostan gaudela, eta sektore ez du animatzen handitzera momentu, baina, hortan ideuten bada ez da ezki, ez? Bai, Pirenaika feria ipatu dugu, eta, esan dutena ez, zorionez aurten badirudi ospatuko dela behar den bezala, eta zu ere hor ibiltzen zara ere antolaketa lanetan, ze berri ditugu edo ze ipatzen dugu feriaren inguruan? Bai, aurten azkenean ustez bezamako egingo du, izango da irailean 24 eta 25ean, eta, dena entzien, zinen argazki lehiaketak indola, bukatu zen, atara saidun ere bai, baina, sari emango zaio lehiaketa egunien igandean, eta, adamazela, 24 eta 25ean da, eta gogoakin ez, iteko, aurten tokatu idozte hau, bazen kriston gogoa, primera heldu zen, eta guai behar diz autodezaiko, baina, pentsazteu jende hasideia batzu hasideia puntatzen ja, pentsazteu plaza esperantza betetzeko, ez? Bai, abeltzainen ikuspegitik ez da erreza, ez? Alde batetik, ezin da itxurosu ateratzeko plazara, pixko gizendu behar da, baldintza batzuetan ateri behar da, eta horrek suposatzen du gehigarri bat ematea bazkaldetekan, ez? Bai, azkenean urte hon batekin, kanpoan hobekio dutema da, guai behizu kostu batzuk, behizu prestatu, eta pentsuen nahiko kario dago. Ez du honiz animatzen, baina, igual bakotxak abere gutixo, kantiade gutixo, ek ongi prestatu, albezen ongi ez. Bai, eta bestetik ere, bi urte ferien gabe, eta hazienda sokatik ibili gabe, eta pixka bat prestatu bat da hazienda erakutsi behar zaio ere, ez? Bai, azken bi urte ibili gabe, atzen dauniz, batzuk aiko die ibiltzen, bezatzuk iba gutixo, eta, gero ere bai, azkenean bi urte ibili gabe, heldu die 3 urte, 3 urteko haziendoi, hori ez da plazan ibili ez. Naizte sokatik ibiltzea izun igual, gero, plazan ez dakidu, ez dagoz bera, atera guztiekin, eta poliki jazten da plazara, ero atera golpean 3 urtekin ez. Eta, baizu azkenean plaza, hango oso inua eta jindia. Baina, azkenean, bakotxa baki, bere abereak eta etxekoen ondoen ere bai, eta bakotxa baki zein nola ibiliko denez, nola bakal matematzen sustuat ez, hazienda die eta... Bai, aurtengo beste berezitasuna izango da, sorpresak izaten aldirela, edo behintzat hazienda berria, ez? Azkenean lehiaketan badire atal desberdinak, eta hazienda asko izanen da, inoiz ez dela lehiaketara ateria, eta alde hortatik ekarriko du pixko beste freskura bat ere, ez? Bai, freskura baita, azkenean, hazienda kusiztuzun ez, eta polite ere bai. Azken 3 urte ez duzun kusiztuzun hazienda, eta batzu izango dira behi zadoiek ez dit azalduko, baina ez dut bezatzuk eta igual ek zaudelako, azkenean nola den behi sekzion bakotxean, ez duzu aukera honi zartatzeko ez, duzu bat, eta igual uste duzu beste poli bat etxan, eta guai behar diz, behizuak aukera aldatzeko, eta 3 urteko behiak ez kusiztuzune guai kusotuzu, eta zezenak ere bai, eta izango da nahiko polite bai, boka hazienda behar duzu, eta azkenean guk hori biltzen gain inguruotan, ez duzu, baizik egin eta hortan gaude, hori bat zigila, ez da hit, kusfo jo. Bai, sekzioneak edo ez egit zen bat sekzione izanen dire, edo zer ipatzal dugu, edo... Bai, sekzioneak, lehenago zien 12, nik uste zien behatzi behietan eta 3 zezenetan, eta ja, guai da, azkeneko bi lehiaketan, patu zen beste bat zezenetan, ez? Patu zen 14 den sekzion bat,
13 dena, eta hori izango da 2 urte gaztioko iriskoak, ez? Bai. Lehenago zen 2 urte gaztio, eta bazen nahiko ozkago, ez? Azken 2 urteko zezen bat eta 9 hileteko garatze bat, urteko bada diferentzia, eta hortaz, jarri ginen urte bat gaztio, eta badetik biletik lauetara eta lauetik goiti. Oden, zezenetan badia lau atal, eta behietan 9. Bai, beti ere, bueno, eskualdentzat ere diru sarrera potente bat izaten da, badakigu etortzen dena, haziendakin adibidez etortzen dena bera, leku hartzen dula, landaetxetan, edo zein lekuetan lo iteko, jatetxeak, etortzen direnak egun pasa kanpotikan, azkenean, bai baztanentzat eta bai Elizondorentzat, eizea uspondi bat izaten da. Bai, azkenean da beste asteburu matia, ez? Udiko ferio dago ere bai, eta haintzin gile beti matea beste, abuztu pastura dira, matea beste asteburu potentia. Naizte ostatu hotelak eta edari banatzaileak eta okindegiak eta azkenean dena da, ez? Garbitzaileak hoteleko, azkenean da soka bat, ez? Bakarama gaitikoa deus bildu gabe, baina haunitzei maten dio bere irabazi bai. Bai, eta bukatzen joateko Jokin, ikusten dugu hemen dituzun, behiak, bai gazteak direla ez, lehenbiziz umatuak, beraien aretzekin, zuk ere pixu bat etorkizunari begira, joan barzara ere hazienda berritzen, ez? Kasu horretan, ezakit, zezenak nola egiten duzun pixu bat aukeraketa, hazienda Pireneikoa, Nafarroko aretzean sartua dauena, alik eta hoberena izateko. Bai, azkenean saiatzen gara, biadakusi Pireneiko munduan, eta igual, badaude bi abeltzen klase ez, batzuk adon torte bizidienak eta hori igual, etxegote igual, gehiago etekina rendimentuei, igual beze aratze klase bat eta beze atzuk dut, igual, etxote igual, naute igual iruki Pireneiko denak ez, burua eta gauzoi denak, eta hori azkenean batzuk aten gara, gauzbetea batzera bezera, eta ni gehiena, behetzen pixket, non zezen bat azpatzeko, pixke behatzen dute bai kusi bera ama, aizpak, ze etxetik heldu den, eta ze ekatzen duen ez, eta Nafarroan berian, o Gipuzkoan Bizkaian, azkenean denak, eta Pireneikoan munduan sartuen gauden hortan, haitzen gara pixke biletzen ama eta aite, eta konpontzen bat zara, igual ikusten duzu ama apolite, ez duen zuen nausi ez. Iten badu iriskoa, igual nahiko nuke altxatzen badizu, eta pixka horretan hitzen gara ez, eta guai berean bau gazte bat hemen, Kardinoen Gipuzkoatik, eta bere ama zautzen dut lehenagotik aspalditik, eta azken izan dute aukera ekatzeko behiostaik ez, behia gusentzita uniz, aitare bai, baina behia bai, behia... Bai, hor guztoko zezen gaztea duzu ez, etxin? Bai, adon guztoko bai. Bai, eta aretzak ikusten dira aski majo ez, horre... esneaten, amatik, eta, badula etorkizun bat ere ikuioak, ez? Pixka jarraipen bat eman behar zailo, erabaki honakin, ez? Bai, ganduratxean bota ginen 5.000 egin, eta naldu zituen, eta atxa sortu die bai, eta sortu die errex, atxe politek, biziek, ordua die gabe esneaten aizien, eta ongi dazi ez, eta momentuen aban konten. Bai, zezen gazte honen kasuan, zure ikuioan, ze iraupene izango luke? Esperot, azkenean bere muetan azten die, baina, katentza pixkete kasuinez ez, baina, laboz uste, gehiago bai meda, baina azkenean azten die bere muetan eta bizu aldatu ez. Baina, lau bose urte. Eta zezen horre gero izaten aldu jarripena beste ikun batean, aixa ez? Bai, ongi badago, bai. Guai dauke bi urte, guai intu bi urte, eta, ni uste, azkenean kenduna ameka urtekin, eta ongi zagoan, baina jende honiz gatan gilat ez, zezena ongi zagoan. Bidari diren hiltegire, pena ematen zuen, baina ongi zagoan zezena. Zure kasuan nahi izaten duzu beti ere zezenak eginari, inseminatzen baino ez? Inseminatzen, azkenean behizu hastie, behizu behia gainan egon, behizu bildu, eta, azkenean bakotxak bere laneko modua ez, eta, bat ikusten betzu zezen bat, azkenean behizu horta jokatu ez. Inseminatzenetik batzuk nahi dute inseminatuz, nik oinokoan nahi dut zezenekin segitu. Ikusten duzu, azkenean Pireneikakin lan egiten du Jokinek, baita ere Nafarroko aretzearen barruan sarturi dago, eta bere kasuan zezenakin da guzti ibiltzen da, prozesu haitz naturala, eta ikusten den bezala, azkenean lehen sektoretik bizitzea, bertako parajetan hazienda hazitzea, berme bat ekartzen du, eta beti ere Nafarroko aretzearen zigilloarekin egiten diren
revisio guztiekin eta trazabilitate batekin, zuei kontsumitzaileei, kalitatezko haragia iristen zaizue, eta hori da guztiok nahi duguna. Jokin, hurrengoan ferian ikusiko gara ez, Iraila Hondar hortan, Pirenaika Arrazako feri horretan, espero dugu ez, jende asko hurbiltzea ez, bai Euskal Herri mailatik eta kanpotik, eta guraldia ere bero gehiagirekin gabe lagun izatea ez. Bai, nahiko nuke guai uritia eta oden egun asteburuetan laguntzia ez, eta albada ez da egin bero hundi ez. Bai, hori da. Aurten hola dago, bero hundiek eta uri guti ez. Bai, eskerrik asko Jokin da ordu arte ongi izan. Bale, mila esker zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi! Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.